Bandera, moreak, airean. Iritsi da Altsasura. Altsasun goizeko 11etan sartu egin da, eta plazai hortian egon gara itxoiten. Elena Santanok Action Painting bat egin du txalapartaren ritmoarekin batera, eta jende asko hurbildu da ekintzak ikustera eta parte hartzera. Altzaren aziaren kontua eman dugu Altsasun kondaira bat dagoelako, eta altzak Altsasun oso zuhaitz tipikoa izan direlako beti, ez? Asko daudelako, eta kondairak esaten duen bezala, su hartu zuten, eta orduan Altsasuko jendeak, altsak su zeudela, hasi ziren esaten, eta orduan Altsasu da herriaren izena, eta horrek esaten du kondaira. Bueno, Sakana mailan sare feminista bat josi egin dugu, eta martxari harrera egiteko lantalde bat antolatu genuen. Nahiko positiboa izan da, lan asko egin dugu batera, eta espero dugu hemendik aurrera lantalde hori jarraitzea. Sakanan feminismoa behar da, eta asko egin behar dugu lan. Orduan lantalde honekin nahiko emozionatuta gaude, eta hori oso positiboa izan da. Ilusio eta gogoa hondikin hartu du Mundu Martxako karabana, herriko plazan indiu harrera eta ongietorria, eta gero joanga herriko parke batera landaketa simbolikoa egitea. Guretzat oso importantea izan da Mundu Martxak ekarri don ehune bera baino gehiago prozesuk eman diun ekarpena. Ez daukeu urten zehar emakume talde bat edo talde feminista bat martxan, orduan ekarri diu eragile desberdinetako emakumeek biltzea eta aktibatuta gauden emakume feministak biltzea. Eta elkarlana izan da, bai institutoakin, eskolakin, herriko eskolakin, instituzioakin eta bestelako herri mugimenduko eragileekin. Leitzan, denak bildurik izan alaba, amato, amatxi izan, zerbait beresi, zerbait baliotsu, badagutako bakotxan. Norberak bere azia jarriz, anistasun aberatsan, taldean borrokatutakoa, norberak gozatu dezan, kontzientzia hartuz gure lurralde, gorputzan buru jabetzan, Quebecen ereindako aziak, loreak dira gaur plazan, aldarrikapen doinutan dantzan, jarririk mundua martxan, libre izan arte martxan. Bon gauan, hemen Azparnen gira beraz, eta feministen karabana etorri da Azparnerat 8:00, gaueko 8:00, eta mendikasko batean ginen, itxoiten, izena duena jauregia, badu historio eder bat, eta han badira orain baratze partekatuak. Eta han landatu ditugu bi zuhaitz, bi intxaurrondoak, kusiko nola sortuko diren eta hobetuko, eta noiz bilduko ditugun intxaurrak. Menditontxor batetan izigarri edera,
ez dakit nola egiten aldutan zoriontsu memento bat horziek izanez, karabanekoak jende horiek guztiak lehen aldikot zon beste jende etortzen dela. Eta egia da janeri buruz ere batzu hortziren jan joan zauku duela urte bat eta jan emazteik duten sortzaile bat zen. Oden guretzat ere importanta zen bere bizia berriz aipatzea eta hemen bideo tiki bat ere pasatu dugu. Uste ginuen gure artean zela, bere irrinuaekin, bere sumetasuna bai, ez dakit, bihar jakinen dut nire buruan zer pasatu den, baina egia lehen aldikoz martxa hola pasatzen dela azparnen.